Tomas Aguren, ongi etorria. Eskerrik asko. Udagoieneko ostera egan ekitaldira Bermeoko Arrantzalen Museoan gaude, toki arraroetan jo duzuzuk. Bueno, bai, nahi baino gutxiago. Bai, batzuk badakizkigu. Eta aterako dugu, begiratuko dugu atzera apur bat, Izaki Gardenetaz aparte puntu barregarri batekin hasiko gara. Joran Joseph. Hoiek bai toki arraroak jotzeko. Euskara irakaslea izan da, ez? Euskara eta musika uztartzeko proiektu, ez dakit barregarri edo serio horrekin. Bueno, intentzioa oso serioa zen, baina gero forma emateko modua oso barregarria. Bai, bueno, Joseba Balestena eta biok ibiltzen ginen aekan lanean, Gasteizen, Euskara irakasle, eta bueno, pues, ikasle jai batean, okurritu zitzaigun ateratzea kanta batzuk euskaratuta, eta pixkat, ikasleen eguneroko gauzekin, aditzak gora, aditzak bera, eta ez dakiz zer, eta horrekin humorea egiten, eta bai, sekulako arrakasta izan zuen, hor zirkulo txikian behintzat, eta gero zabaldu zen, bai, ibili ginen pixka jotzen, eta gari utzi genion. Alabamara bueltatu ziren, Jonen Josef. Nahi duenarentzat bideoiek badaude. Zarean, euskara ikasteko modu ona da, musika egitea? Jo, bai, nik uste baietz. Bueno, jende asko iritsi da euskarara, euskal musika gustatzen zaiolako, edo letrak ulertu alizateko, eta edo behintzat, bueno, euskal kultura ulertu nahi horrek eraman du jende asko euskara ikastera, eta bada zerbait, eta aparte ni saiatzen nintzen klase ematen nuenean adibidez izan zedin beste motivazio bat, begira jarraitzen baduzu ikasten, hemen badago leiho bat irekitzen dena eta badago kultura oso bat gozatu dezakezuena. Zuen zain. Laugarren diskora heltzea gara, Izaki Gardenekin. 2012an hasi zenuten ibilbidea, hainbat forma izan ditu taldeak, baina Izaki Gardenakek aurrera jarraitu du. Heldu gara Oasira? Bai, orain atera dugun kantua da Oasia. Bueno, bide, ez dakit, hasieran kostatu zitzaidan ulertzea zer zen Izaki Gardenak. Talde izena jarri nion, baina egia hasieratik nire kantuak zirela, berez bakarka jo behar nituenak, baina beti liatzen dugu dena, eta beti nahazten ditugu bazterrak, eta lagunak gehitu nituen grabazioan, eta ja talde izaera hartu zuen, baina egia da oso zaila dela guztion kompatibilidadea eta musikariena. Eta bueno, formazio desberdinekin ibili gara, baina guztiekin oso pozik ibili gara, eta bueno, azkeneko formazioarekin ere nahi nuen, denak ibili dira Izaki Gardenaken noizbait, orain gaudenak zuzenean jotzen, baina ez justo bost horiek. Orduan, kanturen bat nahi genuen grabatu bost horiek ere, eta laxe egin dugu, Oasia eta Gorputza da Armamua bi kantu grabatu ditugu, eta single moduan argitaratuko dira viniloan, eta pixkat borobiltzeko orain arteko bidea, eta hortik aurrera ikusteko zer egin. Izaki Gardenaken diskoak eta kantek, baina diskoak batez ere diskoen tituluak, ez? Beti daude lotuta zerbaitekin, kontzeptu batekin, momentuan pasatzen ari zareten zerbaitekin. Oraingo honetan Oasia? Bai, kanta, da pixkat sineste hori oasi batean gaudela, eta gu oso ondo gaudela, eta gauza txarrak beste batzuek gertatzen zaizkiela, edo ez dakit gurea onena dela, eta rollo hori, eta igual ez gara konturatzen arrakalez josia dagoela Oasia, hori esaten du hitzean, eta pixkat kantak ez dira itxialdi garaian edo pandemiarekin bat ez dira etorri, ez zait kantu bat bera ere okurritu, doinu aldetik, baina banituen hauen musika idatzia nuen, eta bai izan da, bai etorri zaidana izan dira esaldiak eta gauzak esateko gogoa. Eta pixkat, bi kantu hauek badute erlazioa garai honekin. Nondik hasten zara konposatzen zuk? Hitza barkatu, musika. Musikatik eta gero? Musikak egin goitik bera, ahots melodia ere nahiko itxita eduki, eta gero kasi bertsoak balira bezala, sortzen dut melodia bat eta horri hitzak jarri behar dizkiot, gero eta maniatikoagoa naiz. Zer da? Igual ikusten badut hor A bokala egon behar dela, A bokala egon behar da, eta
aurkitu behar dut hitz bat, ondo datorrena, eta hor justo A bat edukitzea. En fin. Horrelako gauzak ere gertatzen dira. Bai, ez dakit, sartzen ari nez eta gero eta zailagoa da dela. Bueno, zailagoa ez dakit, baina seguro urte hauetan, 2012tik orengo ibilbide honetan gauza asko ikasiko zenituela. Oraintxe bertan, Oasia grabatu duzuen single hau eta azaroaren 12an ateratzekoa dana, vinilo forman, ezta? Bai. Non grabatu duzu ez? Oin arte Victor Sánchezekin ibili izan zarete, bai elkarren? Bai, gero grabatu genuen dena oskol Sevillan, Raúl Pérezekin. Hori, egin nuelako beste estudio batzuk probatu eta beste singleen bat grabatu genuen Inigo Irazokirekin beran, eta gustatu zitzaigun lan egiteko modua. Oso berezia da, analogikoan grabatzen duelako, ez dago pantailarik, oso entzuten duzuna dago, eta bueno, zinta pintxatu daiteke baina beste metodologia bat ematen dizu. Ezan hori da Inigorekin grabatzen duen jendeak eta pedala eta guzti ez? Entzuten dala dana, entzuten dala beti. Bai, eta oso natural, eta kentzen dituzu txorrada asko ere, bai. Bombo hori ez dago guztiz ondo edo, eta gehiago fijatzen zara osotasunean, ea kantak funtzionatzen duen, ea baduen feelinga, ea baduen zerbait, toma horrek, eta horrekin geratu eta jazta, eta aurrera. Eta ahotsekin ere bai, beste fijatu gabe silaba bakoitza ondo dagoen edo ez afinazioz, esan nahi dut, ze bokala izan behar da, dena. Hori zaizu errezen kantatzeko? Bai, eta ez dakit, beste gauza batzuetan fijatzen zara eta gara parte Inigo asko gustatzen zain, nola nazten duen eta ze soinu bateratzen dion. Gogoan dut duela urte batzuk elkarrizketa egin genuenean aurri gara, hortan komentatu zenuen momentu baten euki zenula sentsazioa ahotsak igo behar zirela. Eta egun batetik bestera esan zenioela Victori, momentu horretan grabatzen egin zinetela berarekin da ahotsak igo behar dira. Eukin dozu halako horik ere azkenengo... Orain denak supergoian daude. Bai. Ordutik ahotsak beste plano batean jartzen ditut. Bai, gustatu ala ez zure ahotsa edo... Ez dakit, ikasi dut maitatzen nire ahotsa ere, maitatzen edo gutxienez lotxarik sentitzen nire ahotsaz. Igual asko ere, irratian ere aritzen naiz, ordan oso ohitu naiz pila bat nire ahotsa entzutera, eta ja ez daukat, beldurra kendu dut, eta egiten ditut kantak, ni gitarra jole oso eskasa naiz, egiten ditut kantak kantatzeko eta gustatzen zaidalako espresatzea ahotsarekin gauzak eta gauzak esatea, eta hori lehenengo planoan egon behar da nire estilo, gure estilorako behintzat, edo nik nahi dudanerako, orduan, ez dugu lurperatuko ahotsa gitarren artean, beti ateratzen dugu eta ordutik disko guztietan nahiko presente dago. Da zerbait egiten dena beste herrialde batzuetako diskoak entzuten badituzu, ahotsa beti dago oso. Aurrean, Izaki Gardenakek bi ahots ditu, Liberena baita ere, protagonismo handiarekin da, berezitasun handiarekin baita ere. Erosoago kantatzen duzu elkarrekin? Polita da, momentu batzuetan ematea kolore hori eta zuzenekoetan edukitzea koroak egiteko aukera eta harmoniak eta eta aparte asko laguntzen dit kantatzerakoan melodietan eta nola batzuetan zalantzak izaten ditugu eta hau ez dakit ondo ari nahi zen edo egin barko nukeen grabeago eta hor aholkulari ere badaukat. Eta gozada bada eta aparte oso polita da ere taldean egotea jendea beste proiektu batzuk ere badituena, aberasten da pila bat dena, Josebak ere bere mila gauza egiten ditu, Libek ere bai, bere proiektua du bakarka, eta ez dakit, ekartzen dituzte gauza asko, gero aberasten dutena nigandik sortzen dena ere. Ekartzen dituzte gauza asko, baina ezan duzura berean oso perfekzionista ere bazarela. Estudioan sartzen zaren erako badaukazu dana itxia edo badago... Naiz oso perfekzionista nirearekin. Nire batez ere ahotsarekin eta hitzekin. Baina gero egia esan gero eta libreago, gustatu behar zait egiten dutena. Baina sorte handia daukat eta oso onak dira. Eta normalean egiten dutena gustatzen zait, konponketak eta ez daukat oso zehatz ere kanta honek izan behar du horrela, sonatu behar du gitarrak horrela eta bajoa izan behar da ez dakit nola.
Ez, badut ideia orokor bat, kantuak zer transmititu behar duen, eta nola izan behar den, eta ritmikoki igual badut egitura bat baina hortik aurrera nahiko libre uzten ditut. Estudiora zoaztenean zein da grabatzen duzuen lehenengo gauza, zein da lehenengo linea? Begira, orain Inigorekin egin dugu denok batera. Dena? Denok batera kenduta ahotsak gero gehitu zaizkio eta gitarraren bat gehitu da, eta teklaturen bat gainetik, baina denok egon gara jotzen batera leku berean. Eta egia esan, kentzen dio lana. Asuntoari jazta, baduzu kanta ia osorik montatua, toma on bat egin, perfecto bat egin arte guztiok, edo gustatuko zaigun toma bat egin arte, pasatzen da denbora ere. Igual egin behar dituzu 10, 11, ona iritsi arte. Baina gero, baduzu ja dena grabatua. Beste disko batzuetan egin dugu denetik, egin dugu zuzenean horrela pare bat aldiz ere grabatu dugu, amaieratik hasi horrela grabatua dago, denok batera eta gero gauza gehitzen. Aurri gara adibidez dena banaka eta milimetrora, eta oso ondo gelditu zen diskoa, baina ez dakit egingo nuken berriz, oso gogorra da, animikoki eta kontzentrazio asko eskatzen du. Eta Sevillan egin genuen ere zatika, baina era lasaiagoan bezala, gehiago utzita berari, ekoizleari edo, lana, eta nik lasaiago egin nuen, bera kontzat ematen bazuen aurrera, eta denetik probatu dugu, eta ez dakit. Eta kantuaren arabera ere, kantu hauek nahiko rockero nahi genituen, eta horrela denok batera grabatuta oso ondo gelditu dira. Zaki Gardenak aldaketak izan ditu diskoak grabatzerakoan, nortzuk grabatu duten, zeintzuk izan diren taldean, eta gero zuzenekoetara nortzuk eraman duten zuzenekoetara disko horiek. Kasu honetan, oholtzan elkarrekin badaramazue denboratxu bet, eta zuek izan zaite aipatu duzu, ez? Ondino elkarrekin etzen detela, baina estudioan sartu zaretela elkarrekin. Badu kontu emozionalen bat, edo esatia, guazen zezer egitera elkarrekin, jake eszenatokian elkarrekin gauden? Bai, hori da. Joseba hasieran egon zen Izaki Gardenaken, lehenengo EP-an eta lehenengo diskoan. Eta, Libek guztiak grabatu ditu, Libek no abandonatu. Eta Dani eta Fede, orain baterian eta basuan daudenak, grabatu zuten azkeneko diskoa, Dena Oskol. Orduan, guztiek elkarrekin, orain gaudenok elkarrekin ez genuen ezer grabatu, eta bazen genuen gogoa ere, usteko formazio honekin ere zerbait egina, eta hortik etorri da singlearena. Aparte, hori bira ere amaitu nahi dugula, nahi dugu itxi etapa bat edo Izaki Gardenaken barruan, utziko diogu zuzenean jotzeari denbora batez, eta izteko modu oso nahi ditu zitzaigun, kantu berri pare bat atera, formazio honekin, eta pixka bat gero arte edo esatea. Momentu hauetan, noiz berriz ere joko dozuen nahiko ez jakina den, batera etorri da, liberean etorri da erabakia apur bat paratzekoa, eta hain justu munduak eman dizuen aukera paratzeko. Ez pentsa, geneukan super pentsatu, nik gauza oso pentsatu eta izaten ditut. Eta hau guztia baino lehen, genuen itxita bira amaiera, nahi genuen egin urritik azarora, urria eta azaroa bitartean, berriz ere jo aretoetan eta Donostiako Daba-Daban, Bilboko Kafe Antzokian, Durangoko Plateruean, eta kontua da, honekin guztiarekin plana erori zaigula, itxita dago, Bilboko Kafe Antzokian itxita dagoen edo kontzertuak ez dira egiten, eta dena erori zitzaigun ere, bira amaiera hau, baina salbatu dugu nolabait, Plateruenan joal izan dugu, itxe baino lehen gainera, oso hunkigarria izan zen. Eta Jimmy Jazzen Gasteizen ematen du joko dugula, azkeneko kontzertu moduan, eta gero tartean ateratzen ari zaigu zerbait, kontzerturen bat, beraz. Asmoa da hori urri eta azaroan alden guztia jo, eta Jimmy Jazzen bukatzea lagun artean, eta oso era zibilizatu eta eserian eta musikoarekin. Pentsatzen duzu errepidea falta motako duzula? Orain daukat gogoa gelditzeko.
baina bai, gero hilabete bat pasako da eta nahiko dut zerbait egin, edo ez. Ez dakit, da gogorra da ere, beti aktibo egotea naiz eta ez dugu jotzen pila bat, ez gara beste talde batzuk igual ibiltzen dira egunero jotzen, jira super kanpoko taldeak eta normalean. Eta guk asteburutan jotzen dugu eta igual ez astebururo, baina alere mantentzen zara alerta batean bezala, daukat beste kontzertu bat ez dakit noiz, eta beste bat ez dakit noiz, eta duzu hor, etengabe duzun, helmuga batzuk bezala, eta daukat gogoa ez edukitzeko horrelako helmugarik, eta nahi badut nik jartzeko ja aurrerago. Baina hori, libreago bezala egoteko, eta beste gauza batzuetan pentsatu, eta beste gauza batzuetan pentsatuz, etortzen zean gogoa, berriz ere gitarra hartzeko eta kantu berriak egiteko. Musika asko entzun behar duzu, beste gauza batzuetan pentsatuz edo, musika asko entzun behar duzu, musika horren inguruan entzuten duzuna, edo euskiburitzen duzuna kontatu behar diguzulako, Zidorrean, astelehenetik ostiralera. 5 urte dagoeneko. Bai, daramatzat 5 urte. Eta oso gustora, egia esan, hasieran izan nuen nahiko arazo, gero ez neukalako gogorik gitarra hartzeko. Ibiltzen nintzen kantak entzuten, kanta pila bat entzuten, gero irratsaioan jartzeko, komentatzen, informatzen, ez dakit zer. Eta gero bukatzen nuen batere gogorik enuela gitarra hartzeko eta kanta berriak egiteko. Baina, atera ziren, eta Dena Euskol da horren testigo, atera ziren kantak eta orain egia esan erlazio hobea dut ere. Desberdintzen ditut, ari naizenean Zidorrean egiten eta ari naizenean musika sortzen edo ensaiatzen edo ja ez da gauza bera eta bi planotan bezala jartzea lortu dut eta orain gustora nabil. Nola imaginatzen duzu dela Zidorreaneko entzulea? Zaila da, mikroa egiten diozunean. Da, baina batzutan esaten baita, asteburuan juntatzen baina ez dakit norekin, eta esaten nek entzuten dut, ez dakit zer. Gero astelehenean banoa irratsaioa egitera eta etortzen zait igual bera, eta nola sartuko zaio edo, ze pentsatuko du kantu honetaz, edo... Bai, batzutan jartzen ditut aurpegiak, eta beste batzutan besterik gabe botatzen dut. Iruditzen zait egin dudala horrelako entzule tipo bat, nire buruan, igual super oker nago, baina bai egin dut horrelako entzule tipo bat, eta iruditzen zait pertsona horri gustatzen zaiola nik jartzen dudana, baina ez dakit existitzen den, obviamente ez da existitzen, baina... Zuri balio dizu. Bai, nasketa moduko bat eta berari egiten diot programa. Zein izan da aurten egin duzun adibidez deskubrimendurik? Hainbeste musika pila bat dago, da barbaridade bat. Geroz eta gehiago, geroz eta errazagoa da, ez, disko ateratzea? Bai, eta saiatzen naiz gauza berriak jartzen eta normalean entzuten ez direnak, eta pila bat. Bat esateko, eta orain ari naizelako irratsaioan jartzen, baina Daniel Romano badago Kanadar bat, egon zen azken arroken dela urte batzuk. Eta baina atera du disko berria, oso kuriosoa da. Eta, hori adibidez. Eta gero, asko entzuten ari naiz ere, post-punk estiloan Inglaterran eta Irlandan, eta egiten ari diren Idols eta Fontaines DC, eta hor gauza interesgarriak ari dira sortzen. Eta Jon Basaguren nola aldatu da, sortzaile bezala 8 urte hauetan? Ez dakit, nik uste hobetu dudala. Baina ez dakit, bai. Ez pentsa, kantak egiteko modua oso antzekoa da. De hecho, jotzen ditut bi kantu lehenengo garaikoak, 2012ko diskokoak, Zagarroia eta Ni naiz, eta oso identifikatuta sentitzen naiz beraiekin oraindik. De hecho, Ni naiz niretzako da egin dudan kantarik onena oraindik, edo onenen artean. Zergatik iruditzen zaizu? Oso ez. Ez dakit, bai, oso nahi iruditzen zen, niri naitekeen puntura eta nire estiloaren barruan eta nire gabeziak kontuan hartuta iruditzen zaitu oso ondo egina dagoela kantu hori eta urte pila dauzka. Hitzare, bai, ondo dago.
Oraindik grabatuko nuke gaur egun, sortuko banu orain, grabatuko nuke super gustora. Ba, igual itxaron beharko dugu berriz ere grabatuko dozulako mendik urte batzuetara, nor daki. Ba, igual, bai. Oin momentuz, Obasdiarekin geratuko gara, azaroaren 12an, ez, kaleratuko dena. Eta itxarongo dugu berriz ere martxan jarri arte. Bai. Eskerrik asko, Jon Basaguren. Eskerrik asko zuei.